Kaixo, egunon, errukbizaleok, bueltan gara Altamiran, aste batzuta gero, hainbat pandemia eta hainbat eguraldi arazo eta gero, hemen dauke errukbia bueltan. Gaurkon, Les Abelles talde Valentziarra daukeu etxen, eta nekin gaur narrazion, Eñaut Galparsora dauket. Egunon, Eñaut? Bai, egunon. Bueno, nola ikustezu gaurko partidu ez, ze momentutan dago ordizi? Bueno, nik uste gaurko partidu oso politi izango dela. Nahiko liga txukun egiten nahi da Ordiziko taldea liga hontan. Baina gaurko egunen aldaketa ugari dare lehenengo 15-ekon, eta ikusi beharko da, zer moduz juten den partidua. Bai, aipatzeko ez, lehenengo 15-ekon esan dezun modun, aldaketa asko, etxeko jokalari asko, askotan aukerak eskatzen die. Gaurko partidua aukera horiek aprobetxatzeko eta esaten den bezala kaio emateko izango da, ez? Bai, demostratzeko zer daukagun etxen eta urteotako lana zertako balio don. Nahi bazu jungo ikusten pixkat 15-ekok. Bai. Bueno, Ordiziko taldeekin hasiko gea, etxeko taldea dela, eta bat zenbakikin Asier Orbea, Pilier Ordiziar gaztea, bi zenbakiarekin kapitain bezala Ander Alberdi, haure etxeko gizona, eta 3 zenbakikin lehenengo lerroa bukatzeko Bukile Sofisa. Bigarren lerron Gorka Elosua eta Kigan Munro eukiko ditu, eta delanteron azkeneko 3 jokalarik, Eneko Salinas, Antoni Nazabal eta Antoni Matoto eukiko ditu. Behatzi lanetan Juan Maleskano eukiko dugu, Argentinarra, eta 10 postun Valentin Cruzen ordez Lander Mujika, Ordiziko jokalari gazteare eukiko dugu. Zentro postutan, Erlantz Armendia eta Asier Hernandez izango die, aspaldiko partez, eta hegaletan Arturo Ribas, jokalari Granadarra, eta Asier Korta izango die. Eta atzen 15 zenbakikin Tomas Jorge. Gero bankillon, 16 zenbakikin Mohamed Amin eukiko dugu, 17ekin Keilip Otsuitze, 18ekin Diego Carvajales, 19ekin Kaua Leuma, 20ekin Oier Goia, 21ekin Mikel Aizpurua, 22ekin Igor Genua, debuteko partidua izango da, jolasten baldin bado, eta 23ekin Jubert Engelbrecht. Aipagarri ez, bankilla ikusita, askotan 15-eko titularen eta gauten dira jokalari asko ere, baina baita kontuatzen ga, adibidez kapitaina dena normalen, Julen, ez dala horrengo gurekin ez, deskantxu pixkat emango zailo, datozen partiduk aurre ikusita imaginatzen dut, eta eoztein lesio eta eoztein arazo ekiditeko ez? Bai, partidu gorra datuzte hurrengo bik, eta gaina Julenen kasun Espainiko selekzioekin Portugalen aurka jokatuta dago aurreko asteburun, eta nik uste gorputzek eta buruk deskantxo bat eskatzen ziela. Eta bueno, talde Valentziara pixkat aurre ikusiz, ez dauzkegu precedente asko, aurten Iotako taldea dela badakigu, okeraz baldin badan hau Batkok, Plaza renuntziatu zuen edo etzon erabakizunez jokatzea aurten lehenengo mailan, eta Hernani aurkako partidu baten, Madrilen okeraz baldin badan hau ez, igotzea lortu zuten. Ez dakit nola ikusten duen taldea, ez dakit nola, ez da joku konbeni zailan gaur Ordiziri ikusten dugu ja lehenengo ostikoa lortu dola ez? Bai. Eta botako dola. Nik ez ditu gehiago ezagutzen Valentziarra, baina nik usten dut Ordizik bere joku eginezkeo eta partidu serio bat eginezkeo aseratik, baina ikusten nahi bezala, irabazteko aukera asko ikiko ditula. Eta bueno, ikusten dugu berriz azkeneko partidun izan zen bezala, Lander, ostikota, azkeneko partidun fin ibili izan, egia esan, gero berekin hitzaileko aukera izan genuen, eta gaur linea berdinen jarraitzen don, puntuk lortzeko azkenan. Bai, Lander oso seguro ibiltzen da ostikoetan eta nik uste partidu erraingo dola gaurre bai. Ea ba. Baderudi baietz. Eta Ez. Berriz angulok engainatu digu, komentatzen genuen partidu hasi baino lehen guaren lekutik argi ikusten dela edo hoi ematen dola, baina ez, bazirudin baietz ez? Bai, beraiek ikusiko zuten makinen azpindare, eta orduan, 22ko osakea izango da. Ostiko luzea, atera dute, Erlantz baloiakin, eta Arturo Ribasek, aurre egitea erabaki du. Juanmak. Alberdiri. Eta ostikoa, ondo ikusi dozula, abertzen muzateratzean. Bai, epatzen genuen ez, gaur baita galoiak eta esan den bezala asumitzeko, azken talde neoteko eta taldeen parte izateko, bai, denboraldi honetan gehitzen daren eta datorren urteako gaurko partidutan aukerak emateko partidu dela, jokalariri, etxeko jendei eta azkenen baieke presio puntu hori edukiko dute, ez horre baita tentsioa jartzezu partidun sartuta egoteko hasiera-hasieratik, ez? Bai, eta gaina ez hori bakarrik, urte guztien indako lanan fruitu ere bada, eta holako aukerak askotan asko eskertzen dira jokalari bezala.
eta bueno, gozatzeko partidu eganantzako. Gaina, bueno, komentatzen den partidu hasieran edo partidu hasi baino lehen, gaurko partidue doble filo da partidu bat dara, ez? Azkenen sailkapena egituta, Ordizik bi partidu atzeratu behar izan ditu, lehenengoa izan zela eguraldigatik, asko ezautu duenez, elur horren hortaz medio, eta bigarren izango zela positibon bat, gertatu zala, okerrez baldin banao. Guaintxe Ordizi, Bartzelonan gandik 2 puntua dago, baina partidua gutxi dauke, beraz gaur irabaztea garrantzitsua izango zen. Baina azaldu guzu pixka, nola da asunto hori, lehenengo seie, bigarren seie, nola deko hori? Liga honetan, COVID dela medio, erabaki izan pixka sistema aldatzea, eta lehenengo 12 ekipoko klasifikazio hortan, lehenengo seien eta bigarren seien arteko beste liga bat ateratzen da, eta goiko seietako liga horretan puntuk kontutan hartzen die lehenengo seien artean jolastutako partidunak. Orduan teorian, dana ondo balin badijo, Ordizi lehenengo seietan klasifikatuko litzeke eta Lesabei Estalde Valentziarra bigarrengo seietan. Beraz, gaurko partidua irabaztea oso garrantzitsua da, baina ez dauke garrantzia handik 4 edo 5 puntu izan, geroko partidutan ez baido iraginik eukiko. Beraz, adibidez, aipatzeko, orain dela jardunaldi gutxi ikusi genduen Bartzelona aurkako garaipen hori, ez? Suposatzen dugu Bartzelona lehenengo talde hortan nengo dela, eta garaipen hori lortu zuen baina aurka, ez? Puntu horiek azkenean etxen gehiago ziren, ez? Bai, holako partidu garrantzitsu beti irabazi beharrekok. Eta horrekatik nik uste baita Inigo Marotiasek erabaki dola normalen jokalari lehenengo taldeen titularrak dien jokalariari deskantsu pixkat ematea, ze hurrengo 2 partidu, lehenago aipatutako lehenengo seieneko liga horretan oso puntu garrantzitsuk izango dira. Eta horrez gain, Salvadorren kontrako partidan koparako semifinaleko pasea jokatzen da, eta horrek 2 partidu izango alimazioen bezala kontatzen da. Hori okerrez baldin banau, Bartzelonan kontra edo jardunaldin bat jokatu zen baita puntua zerbait zeukela kontuen, ez? Kopako ez dakit Bartzelona zen edo aurreko jardunaldikoa zen, ez dakit. Baina hori ere berezik entzaigu ez, beste kiroletan ikusten baldin badego adibidez guen futbolen, azkeneko astetan jokatzen egon dien jardunaldik ikusita, kopako jardunaldik, hemen diferentea da aurten eramaten ez, imaginatzen COVID-ean asunto batik eta izango dela. Ez dakit COVID izan da, baina bai, ustez beste urte batzutan sistema iguala antzekoa jolastu dela, partidu gutxiko jolasteko edo azkenen gorputzei neke hori arintzeko, eta egiten da 12 ekipotan, banatzen da 3 ekipotako 4 taldetan banatzen da, ustez ligako klasifikazio menpe dagoela, eta hurrengo urteko ligako jardunaldidan jolasten da triangular bat izango balitz bezala, eta partidu gehien irabazten dituna pasatzen da semifinaleta. Eta gero sorteo egin eta 4 ekipoien artean semifinalak adostu eta gero ja finala jolasten da. Bueno, lehenengo minutu nahiko berdinduta, ez? Ez da inor hartzen, ez dakit nola esan, ez da inorai ematen aurrea pauso hori, Ordizik aukida aukera ostik horrekin, ez da suertatu, 2 makilen artean sartzea, baina ikusten dugu, justu etxekiagatik gertatzen den gauzaetako, metrok irabazten Valentziarrak. Nahiko berdinduta dago, ez? Hor erdibiden gehitzen da. Oso berdin dute oin arte, baina Ordizikok bere Lesabeieseko zelaien jolasten egon oin arte, eta oin da lehenengo aldie beraiek 22 marra zapaltzen duela, eta oso arriskutsu da hemen jolastea. Baina defentsa oso serio egin beharra dau, eta aber ba. Hora ustean, Ordizik. Bai, hemen garrantzitsua da disiplina mantentzeaz, edozein zigor golpe egin ezkeo edo oin bezala iskinatatik superioridadea iradozi ezkeo, ikusten dugu oso arriskutsu dela eta entxego lortzeko aukera oso politia edukitzen. Bai, ez behar bada zelai guztien, bai ataken, bai defentsa momentutan, konzentrazio handina behar da leku da, ez? Bai, eta bai ikusi dugun bezala, zigor golpea lortu Ordizik, bere alde. Ez dut oso ondo ulertu ze gesto indon epaiek, ze pitatu du, baina bueno, zera terreno komplikatu ezan, eta agerroain landerrek ostiko polit batekin, baloia urrutia ematen duen. Ea ba. Zuzenen kanpoa. Bai.
polite ostikoa, anguloa beste aldea zeuken. Eta, bueno, partiduko lehenengotariko izateko, konfiantza hartzeko, hobe da, pixka seguro ibiltzea ostiko luzek eta komplikatu botatzen ibili baina. Bai, ez, azkenengo hasten gara partidu hasieratik saiatzen, beste zelaien egoten, puntu lortzen azkar, baina behar bada konfiantza hori lortzea partidu da aurrera dijo neinen, gero horrek azken minututan desizibok izan lezken jokalditan baita konfiantza hori ematen dizu, ez? Eta lasaitasun hori baita, ez? Bai, eta aurkari baita ezatu barra da, defentsan honi biltzen dan ondo, hain ikusi deu Tuxe lapurtu dutela, orduan aurreago erabakik hartzeko garaian kontutan eukitzeko zerbait izan daike. Ea, bain. Gusten dugu oso jokalari indartsu dauzketela beraiek eta oso gertu jolasten dutela. Horka gale da, gorra. Erlantz, defentsan seguroa da beti. Bai, ez. Ez dakit partidudan plakaje bat baino gehiago faiatuko ditun. Ea hor. Hain ondo ikusi dute horratzek alden espazioa zegoen. Ez dakit oso ondo komunikazioen. Komunikazio faltan ikuste gertatu dela hor, atzeko espazio hori arduradunak edukitzen ditu horratzen, eta ez dakit partida hasiera honetan buru pixkat. Berba partidu jartzea falta zego guendik, ez? Lehenengo minutu dira, badakigu, baina askotan igual lehenengo minututan ematen dien puntu horiek edo aukera horiek aprobetxatuzkeo beste taldek. Gero partidu bukaeran eskertuko zen, igual, hasieran fuerte hastea, konzentratu hastea, baita erresa dara esatea hemendik. Baina, puntuik ez duten lortzen, jokaldi honetan. Baina ikusten dugu Asier Orbea Pilierra pentsatzen dut aukiko gola edo, ze korrika normal dator. Eta nola lehenengo lerroa dan, lehenengo lerron postutan ez du ezin dugu dozeinen jolastu. Fitxan lehenengo lerro bezala egon barra da idatzita, eta Keili Boswitz 17 zenbaki garrakin ikusten dugu, zela iratuko dela. Baina ikusten dugu korrika ez dakit. Ez da ematen arazo larri daukenik. Ez. Beharko komentazuna, igual odola dauke, odolakin ezin da, ez? Bai, ez. Odolakin 10 minutu dauzkezu kanpo neoteko, eta gero berriro sartu daikezu eta kanbio bezala ez du kontatzen, gero aurreagako. Baina Tuxe, beraiena, ea ba. Aipatu dugu jokalari oso indartsu ziela aurren, baina horrek ez du esan nahi joku zelaien beste lekutan minik ezin daikeretenin. Baina ikusi duen bezala ostiko potente bat bota dute, eta hori, olako partidudan denatan egon behar da atento. Jarraitzen dute, hoi mantendu die pixka, baina Mol oso nahi dute beraiek, oso ondo defenditzen ordizi, baina abantaia dute, zigorrolpena. Honek seguridadea ematen die beraiei eskoa jolasteko eta oso ondo defentsan Arturo eta Asier. Abantaiak segitzen dute bendik. Joku lasaitu, oso ondo ikusita. Egusten ez, azken metroitan badirudi, pixkanaka aurrera jotzela dirudi, baina Bai, hemen ikusten da joku oso narratxa gertatzen da. Bai. Jende asko pilatzen da bakigu. Hor, bai. Oso ondo defentsan ordizi dela ere, serio mantendu, zaber, bain. Metro batzuk inditue, gerozta gertuko gare ba. Hor, azken. Ondo utxi die, oso ondo ordizi. Abantaia berriz ere. Eta entxegua lortu dute. Baina Ikusten izan zezu hartzen, ez? Azkenen komentatu ditugun akats txiki horiek, ez dira akats larrik izan, baina eman dira aukera behi gerturatzeko. Azken metroita eta azkenen hori esan bezala, nahasten da jokue, jende asko pilatzen da eta azkenen hori. Bai, oso zaila da hortik ateratzea oso zaila da, eta bueno, hain arnaz pixkat hartu, eta hitzein, nola eman daiken buelta egoera honei. Baita esan dezuna ez, horako talde batek ikusten dituzu egoera hondik, indartxuk eta ez do esan nahi beste leku batzutatik, hau da egaletatik adibidez sartu aldienik eta olako defentsatan baita garrantzitsu diankak, ez azkar moitzea, aktibo dutean ez estatiko harrapatzea, ze harrapatzen baldin baizu karreran beste taldekok zaila da gelditzea, ez? Bai, eta beti bardana antizipau egin behar da. Reakziona baino antizipau, eta baina ikusi dugu reakzionatu egin deula, ez? Ostikoa bota dute eta atzeak akurrika hor antizipatu ezkeo, baten engo zan hor baloia jasotzeko, edo, bueno, behintzet hobeto defenditzeko eta, bueno, gertatzen dien gauza dira, bendi 13 minuto garri pasa dira eta ez to sarture. Angulokatik berriz ematen zuzen zigola, baina, bueno, bai jaunak.
Ez esan due? Baina da, beraien zelaia juten gehan, eta defentsa poli batekin baloia berreskuratzen du. Bai, baina hasierako akzio hortan ostiko nahi izan da, eta behien zelaian onge sartuta, ez dakit sartu gen azkeneko 22 marra hortan, ez dakit barrune onge, baina azkenen... Bai, esan dut baietz, bai. Ea da, bain, zemuz. Ostiko altue. Eta hori zen ez baloia, bai. Bai, aurreaka eroritzaio. Bai. Kigan Munrori, jokalde altue da. Eta beha bilatu Holanderrek. Baina, bueno, beti ez da posible. Ea ba, bain, lehenengo guztartze honetan, zemuzkuten dan. Baita kilo sartu ditugu, ez? Orbea... Txabarun... Arazoa konpontzen dago bitarten. Ikusi dugu lehenengo linea edo sartu da jokalarik Bai. taia ematen dola, ez? Bere kilo bat duzke jokalari, bai. Atzea hitea honei zai izango da. Ea. Hortxe. Bai, eta, bueno, oso gorra aurreak adi jortizi, bere ikatzeaka, buelta mando, eta berriz jokatuko dute uzartzea. Ega ba. Bai, ez baita kilo dauzke ikusten du jokalari handi dauzkila, indartxu. Ordizire ez da atzen gehitzen, baina... Bai, gure bigarren lerroa lauzen bakikin gorka elosua dau. Normalen ez da bere postua izaten hori, baina... Bueno, hain bertan probatzea saiatu die eta pentsatu du, eta berba, ze muzkuten da gustu hartzen dion. Ega. Postu zailek izaten di hori destakatzeko, hor barruntzare beti da lan zikina Bai, inbarra dau. lan zikine, kontakto asko eta azkenen. Igual ikustezu galeko jokalari bat, partidu guztia. Bai, hor 8 galde indio. Bai. Hor bera. Bai, ikusten dugu, nahi emateiten sentsazioa da, zelai guztia defentsan okupatzeko nahiko zailtasun eukitzen nahi gehala, eta beraiek ataken beti ikusten da hegaletan eta jende gehiago bilatzen dutela ordiziarre baino. Baina hain, baloia berreskuratu dute, lurrea eroitako nestola baloia askatu, adirazi du epaiek eta, bueno, hori ortiziko defentsan meritu da. Bai, gainak ikusten, berez izan du defentsa akziorik enduta ez da txarra izan, baloiak berreskuratu die, baina konzentrazio hori ez. Bai goran, bai ataken, askotan pentsatzen dula bakarrik ataken dala esfortzu, baina defentsan inbar da esfortzu hori edo gehiago haindik, azkenen indako puntuk, ez badin baituzu atzen mantentzen, dituzu puntu askoin, baina gehiago josatzen baituzu, gutxiako balio da ez. Bai, hori da. Eta bain, Landerrek ustiko ederra bota do, 50 metro inguru kalkulatzen ditut izango ziela ustiko hori, eta hortxe garriga. Baina ba, behin ontzaino honean iritsita puntu beharra dau. Baina suerte puntu hori ere izateare komeni da ez, komentatzen genduen azkeneko partidun Bartzelonan aurka, taldek ikaragarri jolastuzun ikaragarri, baina suerte puntu hori ere euki genduen ez, pase guzti kontu ateratzen ziren, zail bilatzen ziren pasek da digez. Bai, askotan suertea dela esaten dugu, baina horre egotea eta konzentrazio puntu hortan egotea asko egiten du. Eta entrenatzea, eta azkenen pase zailek dienak, barrenatzen badin baitu zure ez diain zailek. Ea hor, metro gutxi faltan ordizi. Bitur. Bai, nahastu indar joku, Ordizi harre daukela baloia usango nuke. Bai. Juanma ikusten duen baloiakin. Atzen jokatu behar du, Eta ze politxe. Egarra, bai. Tomas Jorka amagosten dakiak jolastu du, sartu den saioa. Oso ondo, defentsari engaino eginez. Gaino azkar irekita baloia ez, pase nahiko luzea, albo batea, eta zuloa zeon eta zuzen fundazto behar dispentsatu ez. Bai. Alare Arturo Ribas zeuken hor regalen, bere lekuen oso ondo jarrita. Pase bat emateko aukerakin, baina ez da beharrik izan. Eta hemen engaino politxe egin doz, normalen olako egoeratan gertun jolasten da. Pase egiteko arrisku ipe ze baloia dukitza garrantzitsua da, baina Landerrek oso ausartera edo atzen jolastea, pazte luzeixigok ematen eta ikusian bezala zulo ederra zuen Valentziarrek defentsan. Guain Lander. Eskinean da baina eskubikin botako donez. Bai, eskubikin botako donez ez da inain zaie, baina... Bere angulu da azkenen baita ez? Bai. Ea ba, zen muzuten zaian.
uste baiet... Ez tare. Jesus. Bueno, Hau lehenengo baino zailagoa zen baita, Bai, hori bai. aipatzekoa, ez? bai, eta esan deuna, bueno, hain Asier Orbea beize bueltan deuz oraien, burun jarri di, bendaje moduko bat. Hoxe izango zango, Bai. gutxerazuna odola edo eridatxon bat izango Bai, zon. ebakin bat ingo zolakon, eta bain Keilip bueltan da, eta 10 minutu baino gutxigo pasadienez, ez do aldaketa ez zela kontatzen. Gero aurreago zela iratuko da behiza. Ja. Hortxe baloia, ordiziaren zat. Ez, galdu ingo da. Nahiko nastu joku, ez? Bai. Prezisiok igual aukera ematen beste taldei asko urte sartzeko. Bai, asko presionatzen du errak inguruen ikuste, eta hor apoio beharrezkoa da apoio korreukitza. Eta bain, beize defenditzea. Sondo, Asier. Eta hor. Hernandez. Bai, eta baloia berreskuratu dugu, Salinasek garrapatu du baloia, eta bain korrik aitea. Sondo oso azkar hemen, Antoni aurreaka, bakarri zigon ordea. Oso ondo ikusita espazioa, Arturo aurreainez. Bueno, eta espazioa, bai, hori idea politxeza baino. Baino... Esan deuna, horratzek aldea ondo defendituta zuen oain, lehena urdizirik gertatu etzaiona, eta, bueno, hain bezte estikokin erantzun do. Defentsa polit bat antolatzen deun. Berriz ere ostikoa, hau elegante xamarra atera zaie. Baina, bueno, ea zera bakitzen du jomak. Behiz ostikoa, traket xamarra, bueno, pixka eta alden du dugu, 22 marrati baloia, eta haize hartu, eta tuxia behiz defenditza. Komenta duna ez, igual impresizio txiki horiek ematen egia aukera baitalde bati bai beste azkenen defentsa presionatego bat hileko eta aukera izateko baloia lapurtzeko, ez? Bai, partidu puskatu ere izaten, moitu alde batetik beste denbora guztien eta pazientzi puntu hori behar da. Eta lasaitasun hori, dara ondo antolatu eta jolasteko. Bain, tuxen, beraiek kilo handi dituen hor, bendea dau. Hortzen duen, bai, hor metro batzuk irabazi ditue, 22 sartuta. Hor ba. Izugarrizko plakajea, bai. Oso ondo Hernandez berriz ere. Konzentrauta ikusten Eta berriz, bai, Hernandez defentsan. Fin dabil, ez? Bai. Oikoa dan bezala, baina horrek igual ikustea zure taldekide bat entxufauta da hor, horrek motivazio puntu bat emango dizu, ez? Bai, eta segurtasun puntu ere, bai, zu azkenen Hernandezen ondo jolasten nahi izan bitartean, nik txiki-txikitatik berekin jolastu izan duet. Eta, beti izan, zuke akatsa egiteko arrisku hoi gutxigo bezala sentitzen zen duen, bazenekin zuk kalindare beha horren gozala. Egun, pozada bada horako jendekin. Baina ikusi gore, Asier González, Asier Hernandez eialde indiola, eta Hernandezek plakatu dola. Sondo hartu do. Hor espazio dauke. Bai, oso ondo Asier horrea da. Jokalari handi ezan baino, bera junezko danak eritzen dira. Bai ez? Bai, hain berriz ere ostikoa. Hor Tomik. Eta Mark eskatu do. Airez jaso do aloia eta ostiko batekin erantzuten do bain. Baina oso ondo ikusi ditu, erdilo zerela eta ostiko benetan polite bota do bai. Atera da. Eta gaina Ordizia arrentza baloia. Ezin jo, Azti niki da horrez? Bai, jokalari bizie da oso. Baina taldekideek animatzen, motibatzen bankillo darrenak horreke pizten dizu, ez? Nire ibiltzen hitzen jolasten ez rukin, baina ikusten zen horren animoa bankillotik ikusten zula baita egiela honesten zure lana eta horreke motibatzen dizu eta pizte dizu, ez? Partidu. Bai, gaina bain, COVID-an asuntogatik gradak gutxik ikusten ditugu eta leheneuko etxen jolasten puntx hori bankillok eman beharra dugu eta benetan asko eskertzen dira, holako. Hor... Bai. Beti esaten ditegun puntu txiki hori dira ez. Sekulako lan egin honean iristeko eta presa puntu urduritasun horrekatik galoia aurreak erori eta bere eintzako galoia biza. Eta berriro ere defenditzea eta horrek denboa polikigo pasatzea sensazio hori ematen du. Hala.
Hori ere Mikele komentatzen ziguna, horreko astetan, ansia puntu horrek askotan akatsak ekartzen ditula, ez? Eta ez da gidala esatea erresa da, ikia zaigo, baina azken metroetan hartuta zarenen buru egotz mantentzea dela klabe, ez? Bai, eta bain Baina uztartzen indartxu, ez? Bai, oso entxufauta uztartzen. Hor, Ondo Lander defentsan. horre gusten. Bai, oso ondo. Hain zigor golpea pitatu dio Antoniri, plakatu don jokalaria ez dola askatu adierazi do. Eta, bueno, pena da, bize ostiko otako beraiek eta terrenoa galduko dugu. Baina azaltzen. Hortxe. Eta lehenago esan deuna ez, antxia puntu hori eta zuk azkenen otxuta zare galoia dauzketen jokalari balima gara zelaien eta beraiek beti burua hotz mantentzen duen jokalarik izaten die. Baina bain ikusten duen bezala baloia aurreak garo izaio Landerri uztartzea izango da. Eta esaten nahi nintzena, baingo ekipo gazte honekin galoioiek eukitzea ez eta betana nahi du eta nahin aldan eta denboa tarte gutxinan eta normala da holako inprezizio gehotea. Hor gusten dut. Hor behagia buruko bendaje azte galdu don, o kendu don, o enbatzu ingo zion, berroa da, eta ja... Gaina uztartzen burukin da hor bendaje txiki bat eukitzea zaila izan behar da. Odola atera. Uztartzen bezala zuten dien. Txikotz. Oso ondo hor bizi uztartzen, Eta zen guztutenan. Horra bera. Eta xerko horta, balaia harrapatu nahian, ez lortu. Oso ondo hor dizi. Oso ondo Tomi behin harrapatu dio, baino Tomas Borgei, baino ez da harrapatuko. Bain defentsa serioak, ondo antolautago defentsa bat iten nahi die. Ea ba, ustikokin erantzungo do, ustiko luzea, Lander bertan dau. Eta 22 marrati, behize ustikoa oso luzea. Eta luzean Bai, ikusten esmatu bezala azaltzen den partidu puskatu dela eta gaina markabain ikusten den, bosketa bosteko azaltzen dola perfectamente hori, ez? Ez daula jabeik, momentuz partidu, ez? Ez daula inor daukenak zuzeneko... Baina pixka, erdilo harrapatu ditu ordiziarrak eta... Oantxe da, eskerri bapen hobena partidu puskatuna. Alde batetik besteak horrik eta honek oso partidu luzea izango da gaurkoa, Holako ritmon jolastu ezkeo gintzet. Eta behize ostikoa bilatzen dute, oso ondo Tomi hor. Bai, keinu erra indio. Behize ostikoa luzea bilatu eta oso politia behize. Baina ikusten dago Arturo gogotxu. Oso ondo. Bain, txubereski baloia harrapatzen dion. Ondo. Bai, suerte edo, bai, oso ondo ibili die. Bain ikusten dugu, jokalari dana burumak urre eta arna sartzen. Ez da errexea izan behar olako partidu, hainbesteko intensiadeko partidu bat jokatzea, baina hemen ikusten egoteko partidu egualdi politia da, baina... Bai, hoxe zen berri zu guantxe. Azkeneko partidutan, etxen jokautako azkeneko partidutan hotza eta euria izan dela nagusi, baina gaurko egualdike eraginokiko dola, ez? Zelaien, azken lehenengo marrik duten igual gustu hartzen ez dut zer da, ze berotzen nahi zegoendik, baina igual azten ja pixka korrik gaiten daia izardia botatzen esan guzu, jo, igual eguzki gutxixe hori eskertuko nun, ez? Bai. Bueno, ez da hila eitzekia izan noain egualdie. Ez. Garrasko dauta, baina, bueno, aberroa, behize, besteko lan hain 22 iristeko eta pena bat izango litzeke behize, hola, baloi aurreak eroio. Ea ba. Hortxe. Partziala pitatu do, tuxen bi talden erdia bota behar dela daul legea, eta ez dola bota. Baina aukera izaten da errepikatu edo melea izateko, uztartzea izateko, eta errepikatzea ez, tuxa botatzea erabaki du. Baiek tuxetan nahiko fin, ez? Ez nik ustez baloi galdu, edo... Bai. Nengaina balda furtza lortu, bizikoi. Hoxe esan behar ezun bai.
berreskuratzea lortu dela lehenago, mola nahiko txukun defenditu du, Baina ustikoa jokatu, eta, bueno, ez da oso txukun atera, así que 22 marrun seitzen dugu. Ea ba, ze guztietan da. Eta bain partidu azkeneko 10 minututan sartzen, lehenengo zatik azkeneko 10 minututan, eta bain izaten da partidu erabakitzen din garaie. Azkeneko 10 minututan izaten da. Ja, nekea bai psikologiko bai gorputzeko fisikoa egoten da, eta bain da garrantzitsua. Ea ba, eskua jokatzen. Metro ginez. Bai. Asier, oso ondo nahi! Ona! Uf! Bea bakarri. Jokalari benetan bizkorra. Poliki askoa antxegua, bai. Ez dakit amago bat jandon edo beste taldeko, baina zure aurkitu dut eta ez dut pintxatu ez. Fisikoki... azkarra da ez. Bai, Asier Hernandez fisikoki, zezen bada, ez da oso hundie, baina korrik hasten den garaien, beratzetik korrik aitea, bai. Eritzaik gustauko bintzen, beratzetik korrik aitea. Horrez dakit, iritu zait, eruditzen zait, berotza biade ditula, 3 jokalari edo 4. Bai, nik uste danak jungo dira bain. Normalen, behan duxe, amarri eruditzen zait berotzea juteko bain, normalen 20 minutun juten da. Baina, bueno, ondo berotzu dezatela partidu politia hukete eta jolasteko. Eta justo, esaten nahi zinela hortxe ez? Azkeneko 10 minututan sartuta eta diferentzia aurkitu da ez? Bai, eta bain beste animo bat ez, deskantxoa jungo zera eta beste sensazio batekin, puntu egiteko abilezia baukezula demostratzen eta oso ondo. Lander horrengon. Bai, aipatu Asier Hernandez aurten ez ditula aukera gehiago izan lehenengo talden jolasteko eta ikusten dugu. Lehenengo 30 minutu jolastu eta entxegua, bai. Bai, azken gaina aukera horiek lortzea, esan duen bezala, 180 edo lana izango da, baina suerte puntu hori beharko zen, ez? Igual zure postu lesio bat egoten bada, edo aukera bat egoten bada horrek erraztu ingo dizu. Bai, gaina Juger da mairu postun jolasten duna eta Jugertei postu kentzea ez da bat erresa. Ez da erresa, ez? Bueno, ikusten dugu hain Landerrek lortu dola, hasi da hanka fintzen. Bai, kogonei konfiantza handia emango dio. Ja, 2 ostiko jarraien kale inezkeo, psikologikoki bera etortzen zea pixkat, baina, bueno, animo. Bai, eta komentatzen zigun lehengon baita, ez? Elkarrezketan genion, Barçan aurkako partidu eta gero, eta esaten zigun, bueno, hasieran ikusi zola lehenengo ostiko uste ez zola sartu, baina bazekila, konfiantza zeukela beregan, espezialista bazala, eta bazekila landutoko gauza bazala, eta ez zeukela dudai lortuko zitula hortik aurreko, eta lortu zituen, eta puntu garrantzitsu lortu zituen gainea, osea, diferentzia hori lortzeko. Bai, hain Valentziarrek baloia. Ja, eguzka lortzen deun. Antoni Nazabal gora junda, eta bestea etzan bat makala eta bera bota do, baina, bueno. Ja, ba. Defentsa serioa da Ordizi, denboa guztin. Haiek azkar jokatzen du, baina hor gare beti prest defenditzeko. Oain bai, Antoni bera junda eta ondo bota do bestea. Ja, hor. Oso ondoeneko Salinas, barrukaldea babesten. Eta venga, behize. Oso ondo defentsan Ordizi, ezin du aurre egin eta oso ondo Antoni. Bai. Baina, bueno, gorka lusua, hor korrika. Ea ba. Eta gizadera zidon. Bultzain diola, bai, eta zigorrolpea Ordizin alde. Alde? Ez da, eba, alde esango nuke bintzat. Hemen nire irurik uzaitegi esan, ez du nire bultzen diola, baina ez dakik askotan horre... Esku luzek didan honak eta indarra da bauke, osea, ez dakit, zein egingo zen bultza zein bultzen zait baietz. Bai, holako jokalditan, bai, min hartuta ikusten dugu. Lesagai esako jokalari bat dan, atxatu da. Mutiko zen du biarra. Arrizko bia hauek, ez? Bai, min pixka, bai, biharro izen, akordauko die, baina... Eta hortxe albotik, arteatzera bakido, ez? Bai. Eta behize tuix elegante bat ateratzen den eta... Ez da gafea bilatzen bati, baina egia esan lortu du itxegue Valentziarrak eta ordutik ez gertu bat urein azken metro hau eta ez dakit. Bai, eta hemen oso serio ondia defenditzen fase desente Ordiziarrak eta, bueno, meritio ondia, konzentrazio puntu oso altun darela demostratzen. Ja. Bai, oso ondo Antoni Matoto, jokalari indartsue. Ez
dakit ba? Askori bi da horre. Bai, Antoni Nazabal. Plakak eta gorra. Abantaiakin ordiziarrak. Ea ba. Oso indartxu. Atzea bota du edukile. Ez da lan errexia egitea. Jo. Horki ganbera. Oendik abantaiakin, arba. Ze probatzen da. Baina eskoa jokoko du, Lander aurrea. Gelditu indue. Bueno, baina pazientzie, burue. Bai, ez buru otzori ez behar dugu. Bai. Oendik abantaiakin. Eta hoi, aurrelarin lan gogorra, lan serioa. Hortxe Eta aurreaka. Bai. Pazientzie. falta. Hortxe. Zigor golpe bat. Eta txartela adieraziko dio. Ez da izegi, baino. Lesabieseko jokalari bati. Bai. Eta bueno, bat gehiokin egongo geha 10 minuto. Eta gainera ez nola, 10 minutu klabe egotan, ez? Azkenean nekea notatzen da minutu batzutan. Jokalari bat gutxi gokitzea hori ere. Bai. Psikologikoki horra. Ez dakit guztiz ados datorren. Bueno. Erabakikin. Inoiz ez da guztu gazela uste holako goza batekati. Ez. Bueno. Holako goza egin baino lehen pentsa bertia. Ez gero. Arturokin izketan zeon baita. Ez ezko egin da burukin gizajok, baina. Bueno. Hatxe luzexio bat hartu eta... Bai. Eta ega? Bai uztartzakiko dugu ez? Bai. Ez dakit zer postutako jokalari ezan, aurrelari baldin bazan uztartzen gutxi gongo dira. Bai, 6 zenbaki, Bain, a ber ba. Aurreak adijoa hortizi. Oso ondo, abantaile due, altxatu indiela lehenengo lerrok. Eta matotu aurrea, eta buf! Entxegua behizte. Ezin gelditu hor. Bai. Holago aragi puska bat 5 metrotan. Karreran etortzen zaizu eta jarri horren. Geldi ezin da, bai. Bueno, buelta eman dio, ez? Bai. Jo. Baina dana poz-pozirik eta buru altxata eta 5 minutu goendik gozatzeko lehenengo zatinak, bat gehiokin. Eta atxeden aldia oso pozik guteko arrazoia bat du. Eta beste modu ateatzen zebarkagu ligarren zati baita, ez? Azkenen aukera bat eman dizue, partidu hasiena komentatzen genuen bezala, demostratzeko aukera eta jo. Holako partidu garrantzitsu da azkenen, holako partidu garrantzitsu baten. Aurretik jutea galtzen hasita eta arrazotxo horiek gaina superatuta horrek psikologikamente indarra ematen ez? Gaina lehenago aipatu den galoien gauzakin kontun hartuta bain talde oso gaztea. Lehenengo talden noiz behinka suplente 10-15 minutu jolastutako jendekin titular eta holako partidu baten buelta ematea benetan pozgarri da eta gauza asko esan nahi ditun emaitzakin guaz. Lander hor. Hau bai, berroa erdi zioan. Hartu borratxa, jazta. Bai. Berotu da makina eta listo. Eta hori esaten genuen, lehena baitula komentatzen, lehenengo zatie pixkat kaskarra atera ezkeo lehenengo talde, normalen titularra dien jendea dau bankillon, baina guztien nahi die ez tala beharrik horrena. Baita azkenen danantzatona, bankiko jendeek imaginatzen den jokatzeko aukera edo nahiko gola jokatu, baina badakite guain bilardunaldi oso garrantzitsu datu zela gaina etxearik, datorren astean eta hurrengon, eta eskantzu puntu hori lortzeko ere, freskura puntu hori eukitzea datozen jardunalditan garrantzitsu izango da, ez? Bai, eta beste partidutan segurtasun hori ematen ditzu, lehenengo 15-eko oso ona eduki ezkeo eta gero bankillon edo horratzen daun jendea ez balin bada nahikoa, beti da peskarra. Baina bain demostratzen nahi diet, edozein partidu jolasteko mundala hemen etxeko jendea. Oso ondo Tomi, jokalari bizie da, ez da oso ondi baina gelditzea ere zai, Ukile aurrea, ondo, indartxu. Hemen oso ondo, Tomi. Baina laguntza, pase erra, bai. Imaginazio okitzea ere garrantzitsu ikusten dugu, ez? Bai, esan den konfiantzare hori da. Hasieran gauza xoe eta serio egin behar die gero olako goza batatzeko zelaien. Eta oso ondo ordizi askoa jokatzen alde betetik bestea bain. Eta abiadura emanez, eta behize Asier Hernandez aurrea. Min asko egiten Asier, ez? Bai. Baloia bat du ordea. Eta zigor golpea, beraien alde. Bai, ez tola askatu baloia lurren.
Azkenen main bizia da, ordiziarrak seitzeko nahiko lan. Hemen ikusten dugu, jokalarin bat, desabisekoa minduta edo, ez dakit. Bai, bolak igozaizkin keinu indo, ez dakit. Estiratzen izan. Oino gehiago. Bai, eta baderi aldaketa, bai, aldaketa baten modala. Hori, Felipe García da. Ez dakit izan lehiken behar bat lehen 10 minutako botadon jokalarin gatik, edo ez dakit zer ikusi Ez dut uste. Bain ikusten behar bat horregatik izango da, ez? Bai. Hemen ikusten deun... Pablo Ekuaga lauzen baki dune atera behar da. Bai, Estarren minen dago. dago. Bai, ikusten dugu. Jokalari handi da, hau. Bai, hemen gertu ikusita ere, guendik handikoa. Ez dakit hor. Bai, iski balden tiroien bat. Bai, komentatzen. Eta bueno. Ba, aurpegi gaztea zeuken sartu da nogei zenbaki honek. Bai. Baina ba. Baina beraia goztikoa, deixentea bota du, handik beraien zelaietik ezin atera. Eta ba, horre usten duen. Markagailu bezala hola iristea atsedenaldia izango zen ideala, ez? Bai. Eta ez markagailu aldetik baita. Sentsazio baita ez? Hori da, entxegue sartu digu behin eta handik aurrera ez diegure zelaien sartu kasi. Eta defentsan ondo ustean eta oain hor bereiek jende gehiago du, eskubiko alde hortan. Baina, oso ondo horbizi. Defentsa serio egin. Bai, ezin dabiltz. Bai. Eta oain hor oso ondo behitze presioan. Eta ikusten dugu, ez aurrera ez atzea darela beraiek eta... Metro galtzen, Horki gaben usten. Metro pira zituzte. Ea ba. Hortxe usten. Jokalari gaztea zen, esan dugu, baina indarra bauke horrek. Zigor golpea pitatu, abantaia jarri dago hain epaiek. Jokoz kanpokoa adierazi do. Oso ondo hor, rak inguruko defentsan. Oso adi beharreko zona di horik. Eta Antonik, ez. Ematen zuen baloia beraskuratuko zola, baina ez. Hor. Ai, ama. Gertu bida. abantaia jakin zeren oindik hasi entxego izan dara etzen balioko. Baina, hori da, seguro sentitzea eta disiplinakin, ze dain... Bai, ze horre azken lapur eta jutek arriskua daukez, azken atzen ustezu leku hori, baina nik uste dut korta zala, bai. oker ez baldin banau eta esku luzatze hori eta gertu egon da. Ez baldin bat, behar baldin bat zuten abantaia hori ere, pase hori zuten jokatuko behaiek igual arrisku egon gozalako, baina azken horrei konfiantza mateizu, ez gertu ibigizela lapurte, bakizu aktibo zarela eta... Eta esan deuna disiplinan gauza. Egon die 6-8 fase atakatzen eta ez ditu 10 metro egin. Baina bain, akats bategatik 30 metro bai, irabazi ditu ostiko simple batekin, así que oso garrantzitsua da disiplina, kirol honetan. Ja. Eguztean hortzen dan. Indartxu dabiltz baiek metrok irabazten hor. Oain eutxi die, baina... Bai, oso ondo defentsan ortezi hor, molen. Horki gandago. Bai. Piskat indarren. Nik oso ondo ez kontrolatzen molan eta asunto hori. Nik atzen gehiago jolasten dut, eta nire ulertzeko zaila egiten zait. Ja. Hor pixkanaka, jokuan astuta bai joze, behaiek. Bai. Eske ja behin olako lekutan sartuta joku zikin eta itxi, jolasten da normalen. Eta oso gorra. Hemen nola defenditza. Abantaiekin behize. Baina abantaia nola duen, eskua jokautuko du eta linindo... Entxegoa sartu da. Bueno, gertatu zeik ez zertzen, ez? Bai, behaiek bitan nahi haudi eta bitan entxego lortu du. Horrek asko izan nahi du beraien aldetik eta arrazoi gehiago disiplina mantentzeko. Eta beraien zelaien jolasten ebiltzeko, klaro. Bai. Eta ostiko eta ere sartu indo, eta lehenengo zati gure Bueno, balantzea ez da guztiz txarra. Politiago ematen zuen izango zara, baina... Bai.
esaten genuna ez, lehenengo zatia buka baino lehenauko puntuei jasotzea, ea moralki nahiz eta partidu oso serio egiten nahi, sensazio gazigoza emateizu, eta bain ikusten dut nola erdi burumak urdi jozten, ze aldageleta baino ez daude arrazoiik hola egoteko. Ez. Bueno, atxeden aldin itzeindako laguntzen dien, bigarren zati on bat diken, lehenengo zati duen bezala, eta atxeden alditikoetan behizaukiko gehen entzuekin. Eskerrik asko. Vale. Aldaketak ikusten ditugun, guantxa diateatzen jokalari guztik. Ba ez. Behaien taldeen badirudi hemen prestatzen nahi dela jokalarin bat ateatzeko. Bai, baina horreziko taldean ez da guinu aldaketak. Berdin gara ez? Bai. Bueno, ondo di jona. Bai, seinale politia da, konfiantza daula jokalari gazte hauetan, da, seitzan duen. Dena prest daula badirudi. Bai, azkeneko detaile faltan igual, Arpaiek kapitani gehiezko esan, eta bai, hastea da. Eta listo? Bueno. Azkeneko jokalaria bueltan dago. Hemen 8 zenbakikin Mario Javier Barrio Nuevo. Sartuko da. Eta hortzikon partetik, ez da bankillone ez da ikusten inungo asmoik ez ezer. Fiskat estilatzen ikusten dugu jokalari batzuk, baino... Ez azkeneko beroketa bitan ez? Bueno, hortxe, ustiko altu Bai. Loia ordiziarentzat. Bai, sondo. Azkar jokatuz ordiziarrak, oso indartxu. Bai. Eta ostiko, ederra bai. Bai. Etxeak edoizaio. Bereik ostiko batekin erantzu, baina lan oso ondo. Behen emarratzen lekune onda. Oita ikon barran barruki ostikotu eta, bueno, hau ez da egin politia izan. Baina presio bat eta oso ondo. Defentsan erlantzeko hitze. Oso ondo, Gorka eta Ander Alberdi. Pase aurreaka, bai. Bai. Garri epaiak belaxean seinalatu do. Eta uztartzea izango da. Horrezakit igor genua dan, berotzen nahi dana, piskat infrentxo ikusten dugu, ez dakit behan. Bai, igor genua da. Bai ez? Bai. Lehenengo minutu gordizikin, jolasteko prestatzen nahi da. Euskaloz esango ziren Inigo Marrotiasek bere jokalariri. Bai, azkenen joku maiane fintze biltzen, ez? Komentatzen genituen txiki horiek enduta, fina izena, baina azkeneko minutan ikusten asentatu dela partidun eta gerozta hobe, eginen ikusten etxeko taldea, ez? Bai. Eta bai, eskua jokatuz, luze. Arturo hor. Bai. Lurretik jokatuz, Erlantz, ios. Bai, zaiara zidon. Bai, pantalla, bai. Pantalla baino nik uste ordiziarrak elkarren arten txokatu diela eta orduan uztartzea jokatuko da desabei eseko alde. Bueno, konfiantzaz bete darela hori da bere seinale. Ze eskua urrutiaino jokatzen pasekin eta arrisku desiente hartzen die eta seinale hona da hori. Eta orditziko jokalari bat prestatzen ja, ez? Bai, kaua leuma hau jokalari sendoa eta indartsue. Aipatutako galoiak honek badauzke nahikoa. Nahiz eta jokalari kanpotarra izan urte desente da azki hemen. Eta oso ondo saltzen da orditziko joku eta kapitanietako bat ez dakidan, baina bada. Aginte makia ematen duen jokalaria bada. Ez dakit zinegatik izan dara aldaketa. Gorka losua dator. Bai. Sondo jokalari gaztea da. Bai, ez? Bai, ikasketangatik eta ikasketangatik eta egunero entrenatzeko ez dau hemen, baina bere esfortzu ere egiten da, honea tortze ez da gero behitze buelta eta hemen izan do sarie, esfortzu horren sarie hemen izan do.
Gusta ikusten dugu, nekauta baino. Hortxe, Bai, nekauta, esan duzun bezala. bai, oso postu fisiko die eta oso ondo uztartzen aurreaga Ordiziarrak, pasea tapona egin die. Eta zigor-golpea, pasea moztea jundala adierazi do. Bai, iruditu zen Juan Maleskano zara, Bai, hanka sartu do, ez tekize. eskukin eman dio nik uste, baina bai, taponatzea junda. Mhm. Naita moiztu bali mazon beraka txartel hori jasotzeko eresku ere bai. Bai, ez doatea. Oso ondo, Arturo aurreaka. Bai, adiz Oi. ez, oka txiki bat. Bai, bueno, ba. Xerraek aurreaka. Eskindale gaur, ez? Momentu batetik bestea partidu eraldatzi izu. Hain ostiko altu, Altu bat, ja. Presio, txukunantzekoa hobetu zeiken baino. Alde nindio. Hor metro irabazten, hemeretzi zenbakie. Bai. Eta, ditu dute hor. Eske, ez dakit zer da baino, defentsare ez da oso ordenautan ikuste, Ordiziarrena. Horrezin aurrea jarraitu. Kanpon, gehi hau di, eta bain zigor-golpea. Ez dakit zepitatu duen. Lehenengo zatin komentatzen genuen txartela ikusi do jokalari bueltan dago. Bai, sei zenbakia. Ez dakit aldaketa bat ingo duen, ez dakit. Bueno, hain kontan, seguro jokatu do, esan deun lehen hau partidu baseran, truko hartu hartzaiola ostikori, eta asko apuratzea junezkeo, gero psikologikoki ere inseguridade jartzi dizkizu horrek. Bai, azkenen guain bai puntu faltan darenak, aurretik etxeko taldea dago. Azkenen bai segurtasun hori bilatzen ikuste garrantzitsu edala. Zehazten baldin bat hasiera-hasieratik igual kontrarremolke hori moztu nahien, behar da akatsen batek partidu bukatuta utzi aldo. Beneko salina segederki, apurtu du aloia, aurrea inez, metro asko irabazi ditu. Oso ondo, zuloa bilau do, oso ondo garbitutare. Bain, lehena bai pautako dana 2 segundotan iteko nahi ikusi da hemen. Bain balea joko pixka ditu, eta ez dakit da, galdu dute egun, bai? Eta hala izan da, bai, galdu indeu. Eta, ojo, oso ondo Arturo, beran defendituz. Ikusten dugu jokalari gainean nekea daula, bain polikixa marratzeaka. Eta, oso ondo, Tomi! Erra, Tomi. Eta jokalari hau azkarra, eta gelditzea zai edo, bai. Pilo bat irazita ez, dagoz. Bain behar do, pazientzia, lasaitasuna, joku antolatu eta ikusten. Eta, berriz. Iruditu zain nahi behintzet. Nahiko ero, hasi da bigarren zati hau ez? Bai. Partidu hasiera ematen du, bi taldeko gaserrea. Valentziarrek gaserrea. Ez dakit arrazoi bat zuten, baina... Bueno, eta Igor Genua ikusten dugu hemen, zela iratzeko prest. Aipatu alain arainai eskuminek, ja korrazen daula ustez, ikusten nahi zaigula esan dit eta besarreka bat. Bere Erasmusen junda korrazia alain, eta bere baja betetzeko edo Igor Genua etorri da Ordizia. Bueno, han emokiko golana. Korrazin, osake, ondo pasatzeko, disfrutatzeko eta gogokin mutatzeko, ez berri zen. Bai. Hemen ostiko derra, Landerrek. Muti honek hanka izugarria dauka, Gaina, behar nizun baita, olako partidu baten, lehenengo zati intentsua izan da, esan izan bezala azkeneko galarik nekauta eta normala, eta gaina bigarren zati, Hola aztek moindik txikirik dizu, ez? Hasieratik tope hasi gara, ez? Ikusten dugu Juan Maleskano, okerez baldin manao, izan dela aldatu duten jokalaria. Bai, aldaketa naturala, ikusten zen aldaketa bat, bederatziaren partez. Eta, zer moduz. Arrazoa horriz. Bai, Ordiziarrek tuxetan arazoak. Bai, ez dakit. Zaten ari dira, ez dakit. Eta, txarra nahiko gaizki bota eta horretaz aparte ere, partziala pitatu du, bai jaunak. Bigarren aldiz ez. Bai. Lehenengo zatin ikusi deu, berdina adierazi dula. Eta bueno, defenditzea bizia.
Bain Mola defenditzen, Kaua ikusten dugu hor. Oso ondo defenditzen. Zigor golpea pitatu dio. Lehen esan bezala nik Mola ez dut oso ondo ulertzen eta ezin dizu ez azaldu. Ez da gira hitzen diazue, baina bakar gehitu nahi hemen. Eta ostiko txarra. Errantze baloi aurreaka, Xo Hernandez daize. Itzalita pizten ere? Itzaltzen ere? Hori hon hau gura? Bueno, arazo butxon bat izan dalakon, eta behize bueltan geha. Urtiziarrak amentxe ere, baloia galdu egentxe, baina abantaia zuen eta plakaje altu bat izan dela adierazi dut baiek. Eta, ez dakit, makiletara edo tuxera jokatuko duten. Tuxera botako dute. Ea baingo tuxa hobeto ateratzen den, eta mol txukun batekin edo jokaldi polit batekin entxegoa lortzen dugun. Bueno, hortxe garriz. Ez da zer gertatzen ari den. Akatxik egiz baina, iriste nahi zaila baloia, baina ez egin rezepziotan da, ez dakit O komunikazio falta, o... ez dakit ba. Entrenatzaileek gaur ratxaldeno ez dela bihar ondo aztertuko ditue gaurko irudik eta entrenatuko ditue. Halko bendaseko partidu dago. Hain behize beste aukera bat. Hontan ostikokin bezala konfiantza hartzea izaten da gauzea. Eta, narratx xamar, baina... Osta da baina gurea. Baina, Xo Hernandez barrua. Aipagarri gaur asiren partidu baita, ez? Bai. Zu gehiago zautzezula, esatezu beti fini biltzen da jokalari dela, azkarra dela, baina gaur... Era bat ondo da, ez? Bai, beti jokatzen duen aldiro, beti espektakulo ematen duen jokalari bada, ataken behintzet. Eta ez da suerte handiek izan lesioekin, askotan lesionatu doita eta baina bueno, opa diogu mendik aurrea lesio balik eta gutxi negitza. Bueno. Iruditzen zait, ez dakit da, desorden auta joku edo erdi oinez edo ez dakit, sensazio garranoa dauket. Hasiera batean bai ikusi ditugula baloiak oso azkar ateratzen eta erraketatik, baina hain patxara geokin, hain ustiko politxe, zuloa harrapauta, erlantza aurrera egin da, abantaiakin ordiziarrak ez dielako, baloipe enbazu indielako eta hori ezin da. Hori xamarra zuen bestela, ikustu ez bat mazan ikutzen igual, hortzezuken pasilloa, ez? Hoi instintokin nahi eta egiten dien faltak izaten die, batzutan txartelakin ez zigortu izaten die, baina oingoa ez da oso garbi izan, así que zigor golpea jotzen alde. Ustiko traketxa haure, baina bueno. Ez zin ez erresango dio, ez? Bai. Zigor golpea izan danez, zuzenen atera eta ordeziarrena baloia. Ez ditu metro asko altzien bezain beste metro irabazi, baina ikusten dugu hain zelaieko banderinetan eta epaien banderinen haizea kontra duela ortiziarrak. Horrek tuxe botatzeako kontu nekutzeko faktore bat izango da.
Baina, ez dakit, jokalari kantidadekin ez dien oso ondo ulertzen, baina, bueno, baina oso txukune, Matoto aurrea inez, aber ba. Gaua aurrea, jokalari oso indartxu, Beste pare bat jokalari prestatzen da bitzela ikusten egia, eta uste eskuitzen edo ez dakit. Bai, Kelip, bai. Uste bai ez dia prest daula sartzeko ikusi dugu lehen berotzen. Bai, zigorropea kontra. Dena bai pautako detaile txikik. Ataken lakarri junezkio olako lekutan defentsa eguneko kontzentrauta egoten da. Hortik atera nahi du, eta orduan baloia garrantzatzea eta garrantzatzea egiten zaio, raketi baloia lapurtzea. Eta ikusi dugu eixe perfecto egin duela. Bai. Pena esan dago konzentrazio puntu hori o presa egin nahi horrek ondorio izaten da. Eta beste lan inda geroko esfortzu guzti hori ostiko batekin zertako. Ikusten dugu kalbia bultatu dela. Xer Orbea txorreski ez izena daukena ateratzen da. Partidu oso politia egin du. Okertuta eta zaio partidu hasiera jo gaixoi, hasieran ja odolak inasi da, baina gero ikusi dugu ez plakaketetan tinko ibili dela eta kristolan ainez, ez? Bai, oso gogotxu da eta dana ematen du jokalari bada. Eta, bueno, pozgarria ez, 55 minutu jolastu duela, 22 urte hauzken jokalari gazte bat, beti izaten da pozgarria. Bai, eta baina beti kumplitzen da jokalari, bai da, guantxe. Bai? Uste izango dela lehenengo... Oso ondo Antoni, aurre eginez. Lapurreta, holako akzio baten, ea guain. Gaua aurrea. Bai, indartxu. Porta bantzen. Bai, aurrea gari zaioa, pena bat. Bain, kontu hemen, ikusten dugu, zuek ez dakik kamerakin ikusko zen, baina zulo handi garela atzen, eta ostikoa baliatu egitela. Eta, zigor golpea horretzin kontra. Hiru zenbaki bukile ikusi dugu ez dela plakatu dola, eta behin plakautako raketi atera gara zu baloia garbiko izateko. Eta hori... Eta kosten zaio ez, mugitzea pixkat. Bai, horrea izaten da, gero defenditzea dihon jokalari bat gaina eroitzen zaizula eta ez da gizar, eta baino hori zure inberra eta... Ostiko ona, Valentziarrena... Ez, traketxa, txarra. Oain... Linea de balon muerto, olako izanen badauke marra horrek, entxegu bat agero dauna, eta hortio batera ezkio ostiko botagon puntun uztartze izango da ordizin alde. Horrek usten dugu baita, Oier prestatzen nahi dela, ikusten duen kamiseta jartzen. Bai, Oier goia, atakeako... Eta mat Leskano, barkatu Leskano, Carvajales uste baita prestatzen nahi zala. Bai ez, komentazun bezala, desgaztea hundia dago, eta aldaketak eta bankillotik atatzen da jendeka garrantzi dauke. Horri ere pentsatuko zuen Marauti-asek eta badaki normalen 15 honetan dien jokalarik ateatzeke segurtasun bat emako dio, ez aldaketetan. Beti daukuzu konfiantza hori, bueno, ez da oso txukune izaten nahi partidue o zen gauza dela. Bintzat, konfiantzazko jende dauke bankillon eta beti beste puntu bat emango dio Hori ikusten dugu baita Valentziarren taldeko jokalari batek min hartu dola, iruditzen zait txorkatian edo galtzerdiek endu do eta ematen duztola jarraituko, ez? Bai, dator. Bai. Oina zibiltzea kostata eta jokatzeko mun ez dago. Hor azkenean ez duena apoio edo zein pertsona gainen eroita, hemen txikik ez die, eta indarrakin dijo zanak, así que... Bai, da zapaldu ezkeo takokin, oskalo. Mila gotza izan dizke. Baina ikusten ditu, Juert, Oier Goia eta Diego Carvajales zela iratuko diela. 3 titular nagusi die. Premium aldaketa die, ez? Bai. Holako jokalari bankioen eukitze, vamos. Bai. Eta ikusten dugu... Kaskarra. Oain azkar reakzionatu behar da. Eta... Arturo baita fin gaur, ez? Bai, dana ematen da beste jokalari bat. Oso ondo Antoni hor, plakatzen. Ondo utzi die. Bai, Arturo aurten etorrian jokalaria da. Bai. Malagatik edo... Granadarra da, bai. Gaina lan bat bilatu zioten hemen eta ez du kobratzen eta prestatzaile fisiko laguntzaile lanak ere egiten ditu. Su 16ak beste kategorian baten entrenatzen du eta klubarentzako
fitxaketa oso ona. Naiz yes. eta lehenengo taldekin gehiegi ez duen jolastu urten, bigarren taldeen 23 urteko azpitikan ere asko lagundu duen. Bai, da involukrazioak pertsona badala, baita ez? Bai. Bai jolasten, bai beste lanetan. Bai, eta beti entrenatzeko prest dauna, laguntzeko prest dauna. Bueno, eta aldaketatan, Bai, Albert ikusten dugu, lehenengo bat izan modala, ikusten dugu baita nahiko nekauta datorrela. bai, porruin da, oso partidu gorra. Gaina kapitainen responsabilidade horrek psikologikoki asko nekatzen du. Matoto eta Xer Hernandez, partidu borobile hiruena. Oso ondo, bai. Gustua, etxea gustua juteko partidu egin du. Eta bueno, oingoz azkarre hitzeitza izango da igual, baina lesionatuik ez da min hartuik ez da egon, eta hori beti da pozarri. Eta bain, Diego Zemuz moldatzen den uztartzen, eta erori inda, molakin bezala nik uztartzea gehiago ez da kontrolatzen eta ez dakit zeinean erru edan, holakotan epaile jaunak esaten duena ikasuin, eta besteik ez da gelditzen. Baina akzio arriskutsu dira baita ez, azkenean hor indar asko dago, pixo asko eta hor... Bai, lepo inguru eta min handi hartzen dien, hartu daiken zeak izaten dira, postu izaten dira eta orduan beti xoabe eta beti errepikatuz, beti segurtasun, jokalari segurtasune bilatuz egiten dira. Eta zigorrolpea ordizin alde. Beraien bat zenbakie, bata o mezortzi zenbakie, eroidala, o lurrea eroidala esan do, epaiek, eta, hobe, hain tuxera bize, ustiko politia gure. Eta uztartzea, Diego botago denengo uztartzea izango da, oza, uztartzea, tuxe izango da. Eta, zen duen zateratzean. Azkenekotan finago ebiga baita ez, aipatzeko, lakorreta bat urtu dugu. Bai, Ander restaula aldatu indue, eta ea aldaketa nabaritzen den. Bueno, aurreak ari zaio gauai. Traketxa, Bai, denostikoa. abantaia zuten, eta uztartzea jokatuko dute. Bai, askotan taluna hori postutan jokatzen dutenak beti igual esango du igual, baina tuixe gaizki juten dienen errue beraiei botatzen diogu beti, eta igual errue beraien ez da izango, hasi que barkamenak hemendi. Ofendituta sentitu dan baten bati jo. Azken horrelako akzioetan eta baldin bada akzio individuala da, bueno, igual pentsatu postu baten, baina azken hor da baloia jartzen donak, baloia jasotzen donak, hilotzen donak, azkenean... Bai, eta hor keinu asko egoten die eta asko entrenatzen den atal bat izaten da tuxe. Bai, faktore asko dauzken akzioa azkenen, ez? Azkenen jende asko dago involukartuta eta... Dana taktikoa eta... Bai, mundua da. Ja, hormetroak irabazten, ordiziarrak... Bai, oso ondo uztartzen. Ondo gelditu do zeak. Igor Januak eta zigor golpea. Antoni oso ondo berreskuratu du baloia. Jokalaria bila da honetako olako akzioetan eta hain ikusten dugu elkarri animatuz, oso garrantzitsua da hori baita ere talde giro bat eta dana batea zaretela demostratzeko eta normalen... Eta kumplitzen gaur baita, ez? Bai. Antoni baita, etxeko jokalari gaztea eta... Bai, bemeretzi urte besterik ez. Eta hor, ederki asko gainera. Baina, ikusi, beste kauan eta ondon ikusita, burua jugoa. Bai. Igual, 20-30 kilo argalagoa, baina berdin, hor kumplitzen. Etorkizun montan, bai. Komentatzen zen buru otori, mantentzea lortzen da. Bai. Eta garrantzitsuk izango zen puntu batzu lortzen ditugun. Bai, pixkat markagaiune... Bai, eta mola. Hortxe eta metrok irabazten. Bai. Hau, berroaino juten dan. Hor ikusten dugu. Bai, baino... Bai, entxegua. Bai. Oso garrantzitsua. Hortxe. Bai, ustakit. Sofisari... Bai. Behar izoriontzen nahi da. Bai, ez? Bai. Holako entxeguk... Talde nahi ez? Ez gire bakar batenak, ez? Hoi da. Normalen sartu dona izoriontzen da, baina...
danan entxegu da, holakoa. Ea, ba. Eta hori, baina zaien hain da. Lehenengo puntuz lortu dira eta oendik 20 minutu gare, gelditzen dira. Marka bai oendik eta alde gehiago egiteko. Aber, Landertze gunoztu, altxaden aldin. Bai. Azkeneko ostiko aderra izan, azkeneko bi hartu ditu. Esango nuke. Hau, ostiko zaila da gaina, haizea kontrako angelu baitare. Era ba. Ja, hor. Ba, haize asko, Bai. Guztiku banderinek. Bai, haizetxu dago gaur eguna. Ez da sortu. Oso zaila izan. Bai, Oh. ikusten da gaina. Ba, gelditu inda Ai aure ez da inbaloia. Haizean puntu bain. Oain kontu eki behar da, beraiek alde duela, eta oain ikusiko dugu erdiko saken. Nabarituko da, Nabarituko da, bai. Eta defentsane ez hasierako lerro bakarrik, atzekaldeare ondo babestu beharreko leku izango da, zein ostiko eta... Ikusten dugu, txaino, jugerteko oso ondo, aurre inez. A ver, ba. Lander aurrelarekin, Kiban aurrea. Iban baita partidu serio bat iken, ez? Bai, jokari oso gaztea humile, isile, baina langilea benetan. Aurten fitxaket, minutu asko jokatzeko aukera gehiagi ez du izan, baina... Hoxe esan behar, titularra ez dugu ikusten normale titular bezala. Bai. Baina ateatzen dara ikusten dugu. Bai, Habia aukela eta aukera eman, ez diola, gauko partidu ikusi deulako, vamos, kriston partidu diken nahi dela, serio, eta bere lana behar bezala iken, ez? jokalari gaztea da aurre eta oso entrenamentutan eta beti oso gogotxo ikusten zaio. Eta aipatu behar da baita ere, oso bigarren lerroko postutan, Aixier Alvarez Ulate gaur ez daula konbokatuta eta normalen titularra dela, oso temporada politia nahi da aurten. Eta besteak kaua leguma izaten da normalen beste bigarren lerroa, eta oso bigarren lerro sendoa da. Hor, postu horretan leku bat itea nahiko zaila da. Zaila, ez? Eta orduan ikusten nahi gaurko partidua oso ondo baliatzen nahi dela demostratzeko ez zein dan eta gogoekin daula hor jokatzeko. A ber, ba, hortxe. Ai, oso ondo, tuxe hona, baino... Bueno. Baloia galdu du, hola jokaldi arrebesa. Azkenen Diego Botado. Eta hor defentsan zulo handi, ez da... Oepa! Oso ondo Arturo! Arturo. Buah! Hortxe Arturo. Komentatzen bai, genuen, bai. partidu ekin nahi zara, borobildu indo. Bai, Borobildu indo, hortxe. Zorionak, Arturoi. Partidez, Merezitako baita, bai, ez? bai, ezin buko partidua. Buka bendik ez, baina... Baina, garrantzitsu puntu hauek, Bai, eta askotan ikusten duzu egalen daula partidu baten 2-3 baloi besteik ez ditu ikusten, baina horre beharra den jokalaria da eta beti ikusten da. Eta balin badaure beti nabaritzen da hor, egal potente da daula eta bai. eta oso ondo. Holako jokaldi gaina konfiantza ematezu baita, Bai. ez? Eta ez bakarrik gaurko datozen jardunalditako partidu zailak izan behar dira eta beste ez egin. Ikuspuntu batekin sartzen zen partidua, beste Bai. konfiantza batekin ez Bai. ez? Hor gaina gaizki ulertu dian ikuste, Errantz eta Jugert zentro bezala. Bata gelditu inda, beste haitxin da, hor zulo politie komentatu duzu gaina. bai, sortu da eta eskerrak, bestela nik uste barroin Bai. zuztela. Bai. Bueno, aizpuruaren prestatzen ikusten dugu. Ega, zenengatik aldutzen da. Aurreko jardunalditan guk ibiltzen da hemen. Eta bueno, a ber. Narratzaile lanetan ibiltzen dan, bezain ondo ibiltzen dan zelaien. Bai, honek eta ematen du. Seguro baietz, ez? Aurten ez da suerte handik izan ez da ere lesioekin, lesio batetik lesionatu zen pretemporadan ustez. Sendatu zen eta ustez sendatu zanen behize lesionatu Rekaida bat zen. duzun zon. Bai, eta xerko hortan batik ikusten dugu. Partidu txukun egin du baita ere, Baita, hortak. baita. Beti kumplitzen duen jokalari bada. Hau Antoni bezala ere ez da oso hundi egorputzez, baina beti. Bere armak ondo abiltzen da Hoi da. da, ez? A ber, ba. Epa, eta bain... Eske ez dakit, epaiek ez dakit
ez dakit. Abantaia pitatu do, nik uste jokali danak ulertu dutela zigor golpea pitatu dola eta danak gelditu india, baina jokatzen zaitu du. Eta, bueno, behize defenditzea. Oso ondo eneko Salinas. Eta abantaia nola zuten eta metro galdu dituzten, abantaia jolastea erabaki dute. 31 tarte politia egin du urrutziarrak. Ega usten dien. Hoen dira 13 minutu. Ematen da urruti garela, baina... Ez, azken bi akzio... Bai, gaizki indako bi akzio batik. Adera hor. Eta aldaketak bedauta, nik uste sartzeko falta makarra Mohamed Amin edala. Hori da. Ez dakit aldatzeko asmori baduten entrenatzaileek edo, baina... Baina askotan notatzen da aldaketak itxakon eta behar bada partidu sartzeko minutu batzu behar dituztela, ez dakit, kasue ikusita pixkat esan daikegu, ez? Erre sartu diela, ritmon, konzentrata sartu diela eta mantentzen dira nivela eta behar bada hauetzen, ez? Eske, oin gaur sartu dien, bankiotik sartu den jokalari goituta gare. Hau da, berain kategoria eta normalen alderantziz izaten da, gaurko alderantzizko izaten da. Gazteok eta sartzen dira eta ez dara hainotuta hainbeste minutu jolastea eta beti kostatzen da gehiago, arrankatzea baino gaur oso ondo. Oso serio defentsan. Baina ostiko arraro bota dute, baina ondo. Mark eskatu dute duen joguertak. Eta bain ostikatu eta jolastera. Bakarrik doa ustez, bueno, ez, jazta. Ea, ostikoa o eskua jolastea erabakitzen duen. Vale, bain. Ikusten dugu lurrea botatzen diela beraiego garbiketa gestiala oso zeak, oso txukunek eta baloi zikine dielan sensazioa ematen do. Ea hor. Baloi mutelak, bain... Andoni. Ondo garbitu do Kiganek, oso indartxu garbitu do. Eta bain, eskua jokatuko du. Jubertekin, Jubert aurrea inez, Arturo baloia, Arturo lurrea. Oso ondo. Bai. Zer duen? Baloia galde indio, nire ustez. Eta gizinek ditzeko nahi dagoen. Bai, baina... Biaien jokalarin batekin. Bai, lurren nola arrantzatu duen gestoa indo. Zein marra zein emateko esango zion. Eta zigor golpea, bai. Hor, raketan arrantzatzea ditzen zaion nahiteakon. Baloia jun behar da. Garai baten araue bat zion. Zuk eskuk lurren jarri eta gero atzeak aiteako hortan baloia harrapatu ezkio, zuretzako zen baloia, baina hain legedi aldatu inda. Eta zuzenen eskuk baloien heldu beharra duen. Eta pitatu du lurren jarri ditula eta gero heldu diola baloia. Eta hori ezin nahi. Eta hori zigortuz, Eta moja ez, zelaira? Bai, bukile sofisaren gatik. Honek lan itzelein da, ez? Eta gaina ustez, azkeneko entxegue, azken aurrena barkatu bera izan da, ez? Bai. Hau ere beti humorotxu dagoen jokalari bada. Pozik dijo gizana. Bai, etxeko lanak ondo inda. Ea gaur moja zemuz, moldatzen den. Berra. Hori urrea, oso ondo. Hortxe, Tomi. Bai! Galde indio. Diegoi. Bai. Eta ikusten dugu, Erlantzek beti serio jokatzen duen, nola jokatzen duen. Hor nahiz eta arbitroia Habana izan dela adirazi. Ez da gaudik ez. Bazpare baloia lurren lehenengo eta gero ja seitzuko dugu aurrea. Gemelok eta... Bai. Normalen... Dikitako arazan bat, Bai, kompresorekin jokatzen du beti Erlantzek. Normalen arazo egitzen dituta, baina bueno. Honek beti aurrea. Ikusi dugu bain ikusten duen fijatu naiz eta Erlantze galea pasatu dela eta Mikel Aizpurua lehenengo zentro lanetan jarriko dela.
Mikel Aizpura gehi esan. Bai, behatzi bezala, lehenengo bigarren zentro, eta 23 urte zazpiko mailan ere 10 lanetan ere aritzen da, denetako balio jokalari da. Oso ondo hor, molen. Berri zintzat. Izango da, Valencia. Bai, Zartze bat, bai. bai, mola jokatu du eta molan baloia harrapatu du baten batek, Ordiziarren batek, eta orduan ez da ezin zuen jokatu, ez batak ez bestek, orduan defenditzen do nahi saritzen zaio. Hortxe guain epaia, marrazainak egin zeiten, ez dakit. Bai. Eta bereien taldeko jokalari bati bosta, esan dute. Bai. Ez dakit zer radioaziko duen. Eta txartela. Guk hemendik, bueno, Bai. nik gutxin ez Txartel hori da. ikusi gola. Euskalo, holako moletan eta beti izaten dira, baten batek o zapaldu nahita, o Bai. esku eitxita eman, o... Eta hor marratzainen lana oso garrantzitsu izaten da. Eta 10 minutako kanpoa orduan, nik esan nuke ja bukau zaiola partide, bosten baki honi. Marcos Benitez. Hau ez dijo gustoa, baina Bueno, azkenean... indako ekintzak orden duiten die eta... Bai, eta baina partido hola junda, ikusita denbora bukatzen ari dela baita igual frustrazioa gora dijo. Bai. Ikustezu aizean nahikien ez dela nahikoa eta baita izai izango da, ez? Bai, holako oso indartxo izan barratzea psikologikoki buru egotz mantentzeko momentu oro, eta oso errex ateratzen da partidutik pertsona bat. Bai, albo kosaketan izan dako arazotxoi Bai. konpondu dela dirudi eta barroka, dijoz berriz? Bai, Oior Goia baloiakin, eta entxegua izango da, bai. Baita. Erra, Oior Goiaren entxegua. Ez dakitzen bat entxegu sortu ditugun, baina bonus puntua ere hortxe izango Bai. dugu. Ustez, bigarren zati honetan... Lehenengo zati nik ustez 3 izan diela. Eta beste honetan, Sofisana... Igual, Arturona eta... lehenengon bi igual, ez dakit, barkauko diguzu etxeko, baina Bai, ez dakit. nik uste bonus puntue, ja Bai, ez patxikula daukagula, dela eta oso pozik ez, aurreko partidue serioa eta etxeko gazte jendekin oso ondo. Bai, pozikoteko mukoa, ez? Bai. Baina ematen do, ostiko azkeneko jodonan zona igualetik dala, ematen du haizea baita pixkat baretu dola, badago haizea, baina ikusten du banderinek eta ez dira hainbeste emozioan hainbeste derakin, baina hori zai ez? Bai. Angulo zai batetik ostiko, ez? Holako ostiko sartzen balin badie onak, ez balin bada sartzen ez da ez pasatzen. Horra hitzen dugu, Asier Pazos jokalariri instrukzio ematen. Normalen eskubia sagatzen nahi die beraiek, eta ez du sortu. Ez? Hau gertuko junda, baina... Bai, bueno, eskerra oso apurauta ez batzen bestela punto garesti horrendu behar nitu. Bai. Eta esaten nahi nintzena, normalen ostikatzaile eskubia balin bada, ezkerraldea sagatzen du, baina ikusten nahi ganez eskubiak ateratzen du beti, eta kaua altugoa eta abilizi handigoko jokalaria da, eta han aldatu indie torretak aldatu ditue Salinasen gati. Baina, hain montan, Antoni Bai, fin baita. ederki harrapatu du baloia. Eskua jokatzen jugartegien atzen, eta da, errantza aurreaka, jokalari indartsu dau, ez du atera. Aurreaka, Goierrek ez da buruen egatzen gehiagi, hartu da aurrea, hori da indar dana. Erreixa ematu hemendik. Bai, oso ondo Lander, oso habil. Pase kaskarra, no, gole zigor golpea, alde. Hor, lehenago aipatutako frustrazioak azaldu dira, ama zenbakia pixkat. Bai. Ez da guztiz guztua gizona. Bueno, hemen noain Ordiziarrak imarretana da, holako gauza sartu, partidu oso serio egiten nahi die, ez du nahi ez dara inongo jokalarik txarteli jasotzea eta hurrengo partidu galtzea, ze bakigu ze partidu mota dagozkeun aurrenak.
Hor, bai. Bueno, Ez da, bota donostiko bena izan, baina, bueno, konformatzen gara. nahiko ez, momentuz. Bai, bai. Ikusten dugu Igor Genuak eskubiko bola bendauta daukela, Bai. errenka pixkat egiten do. 2 urteo, ez da, 2 urteo jokau bedi jo, eta nabarituko do honek zer dan zelaia bultatzea. Eta gor baino gehiago bihar igual, ez? Bai, bai. Zer una lehen, Bai, igual golpe urrengo honen da urrengoan gehiago notatzen diela. Mikel aurrea. Hortxe, Bai. ba. Ah, alden indio, bai, alden indio. Baina bueno. juzi joan pasea ez, eta bea karreran. Bai. A ber, ba. Horrondo utxita. Oain, defentsa serio egin da. Oain ikusten da, beste mota batetako frustrazioa, dana bat egin Bai. nahi hori ez. Bakoitze bere gerra, ez? Hoi da, Ematen du, hoi da. Hain oso ondo ikusi du espazioa, ustiko txugune bota do baitare, Igorrek eta ikusten dugu. Bea, bota eta bea presionatu dola, así que entxufauta daun seinale. Hori ere garrantzitsu ez, lehenengo partidutik sartu eta Bai, bai. hola ikustea jokalari bat. A ber, bagenekila zautu egin lehendik eta bagenekila zertzet horren jokatzea, baina, bueno. Bai, Azken esan dezuna, 2 urte da gero, geldi egon da, behar bat lehenengo partidutan hori toma kontaktu hori bildurrekin hartzea, egon hartzea, taldentzako guztiz diferentea da, ez? ze nahiz eta geldio, baina beti gimnasioan, mendin, beti kirola egiten egon, ez da iguala partidua jolastu o deskansatzen egon. Ez. Zenen kontaktuk eta garrantzia handiko dira, horako kategorietan gaina. Hortxe, plakaje gorra, Bai. Oierrena. Jugurtek kale egin du, ez da, bueno, kale egin du, baina ondo salbatu du. Bai, Ez da normala Jugurtek plakaje bat faiatzea, oso ondo egin defentsan, oso serio moja, bai. presio oso ondo egiten, erlantzeite atzeak gauta dio, eta plakaje altua izan dela adierazi du epaia jaunak. Ordin gerak ezin. Digo, bai. Salinasek ederra, Gogor, bai, aztoratzen ari da partidu behize, azkeneko minutuotan lasaitasuna behar da bain. Badirudi minutu batzutan gaina lasaitzen dutena, baina gero buelta egiten da, ez? Bai. Ikusten ganon Igor Genuare lasaitasun eskatzen bere jokalariri. Azkenen, bea da, agintean atia dagoena, Bai. eta ondo. Azkeneko minututan sartuta ja. Bai. Garrantzitsu da baita ere bain, Ortitziarra defenditzen baino ja tuxiago prest, eta beraien zari eta horrek psikologikoki pentsara ziken dio ez, aurkariri. Joeok irabazten eta gaina hemen prest dare, Hauen nik bai. tux, jokaldi hona indue. Oleia bereskuratu alare, oso ondo, Diego, ustiko agota, eta emaitu da, urrei listo. agoka. Bueno, txalotzeko, ez? Bai, oso pozibioteko partidua. Azken esan ez bezala, etxeko jende asko, nervioiek kontrolatzea ere kriston garrantzitsua eta azken olako garaipen batekin, Bai. bustoa jungo dietxea, ez? Gaina denbora tarte handi ezan, partidu jokau zerela jokalarik eta oso ondo jokau da. Denbora tarte handi ere bukatzen da, ze datorren asten behize hemenengo eta hemendik biare hemenengo gaina partidu oso garrantzitsukin. Bai, Espero dugu gaurko deskantzuk eta gaurko emaitza honek taldeen eragin ona izatea eta, bueno. bai, baina inungo momentun ezin dira relajau ze halko bendaz ez die on nivela ibiko. Handi, oso ekipo gogorra izango dira eta ondo prestatu beharreko partiduk. Horaxe eskarrik asko, hor pantailan beste denotzen guztioi, eta, bueno, espero du datorren asten garaipen batekin hartzea jardunaldi eta ia azkeneko hori indar guztikin hartzea. Eskarrik asko. Hale, beste bat arte.